Arratsaldeon Otxandizo. 35 urte badiez, denborra die barraskuratu zala. Ordutik ona, belaunaldiz belaunaldi, hainbat parte hartzaile eta laguntzaileri esker, baketak ez die isilik egon Otxandizoko jailetan. Jarraitu daigun danborra sano joten, herrien bizotza indartzeko. Jarraitu daigun danborra sano joten, oroimena bizirik mantentzeko. Jarraitu daigun danborra sano joten, gure baino lehenau joen jakuzen lagunen gaitik. Urtez urte, lanien gabizen guztizon gaitik. Baie batez be, jarraitu daigun, etorkizunien danborra gogoz astinduko daurien horren gaitik. Gora Otxandizo da gora Santamainak!